Ikastetxe baten, lan jardueran baldintza eskor, ustekabea eta bat-batekoa gerta daiteke. Pertsona, instalazio eta ingurumenari kalteak eragin diezazkiekena. Egin behar den lehendabiziko gauza, simulazioa zein larrialdi motarako egingo den zehaztea da. Hau da, sute bati aurre egin behar diogun, sotoan uholdei, sukaldean gas iesari, edo eraikinean konfinamendua edota ebakuazio arina justifikatzen duen edozein motako larrialdia. Egin behar den lehendabiziko gauza, simulazioa zein larrialdi motarako egingo den zehaztea da. Hau da, sute bati aurre egin behar diogun, sotoan uholdei, sukaldean gas iesari eta abar. Hau da, taldeko larrialdi simulazioan, bere kontrolerako barruko eta kanpoko ekipoen jarduera eta ikastetxearen ebakuazioa behar duenean nork zer egingo duen. Argi eduki behar da, organigrama hau proposamen generikoa dela, ikastetxe bakoitzak bere baliabide, neurrien arabera, teknikoak zein giza baliabideak eta langileen implikazio mailara egoki lezakeena. Era berean, ikastetxeko zuzendariak arduradunak izendatuko ditu ikastetxearen profila eta antolakuntza eskemaren arabera. Eta eskema honetan, simulazioan, erantzukizun handiena larrialdietarako buruak dauka. Kargu hau, ikastetxeko zuzendariak hartuko du, ordezkoa ikasketa burua izanik. Eskuhartzetarako buruak, segurtasun laguntzailea denak, simulazioa zuzendu behar du, larrialdietarako buruak emandako aginduak aplikatuz. Ondo bereiziko da, simulazioan identifikatuko duen txaleko berde fosforitoa jantzita eduki behar duelako. Idazkaritza dagoen ikastetxeetan, hau, kontrolgunea bihurtuko da, simulazioan informazio guztia zentralizatzeko. Ana, deitu zazu bat bira, zu bat dago sukaldean. Bestoko ikastolati ditzen zaitut, zute badaukago sukaldean. Idazkaritza dagoen ikastetxeetan, hau, kontrolgunea bihurtuko da, simulazioan informazio guztia zentralizatzeko. Subalternoak, bedelek eta atezainek, laguntza taldea osatuko dute. Ebakuazio ibilbideak oztopoz garbitzea arduratuko dira, kanporako irteerak guztiz irekiz. Alarmak jo ostean, gaza, elektrizitatea eta gas-olio hornikuntzak moztuko dituzte. Beste eginkizun bat, igogailua blokeatzea da, inork erabili ez dezan. Solairu bakoitzean, ebakuazioa zuzendu eta koordinatzeko arduradunak egongo dira. Solairuko koordinatzaileak dira eta gainerako langileekin batera alarma eta ebakuazio taldea osatuko dute. Eskaileretatik urrutien dauden gela okupatuetako irakasleak izango dira. Txaleko berde fosforitoa jantziko dituzte eta egiaztatu egin beharko dute ez dagoela inor komunetan eta beste eremuetan. Egiaztapenok gauzatu ondoren, verifikado, egiaztatua, erantzgailuak jarriko dituzte. Tutore bakoitzak bere gelan, bere irizpidearen arabera, talde estrategia bat antola dezake, eginkizun zehatz batzuetarako ikaslerik arduratsuenak izendatuz. Leihoak itxi, ikasleak zenbatu, objektu pertsonalik ez daramatela kontrolatu eta abar. Elbarrien edo mugitzeko arazoak dituzten pertsonen ebakuazioaren erantzunkizuna, larrialdi unean elbarriaren ardura dutenek izango dute. Irakasle bakoitzak bere ebakuazio txanda itxaron beharko du, zera kontrolatuz. Ikasleek edo langileek atzerantz ez dutela egiten, gauzak ez dituztela hartzen, eta taldea elkartuta mantentzen dela, baita kanpoan ere. Kanpoan daudenean, ikasleak eta langileak zenbatuko ditu, denak daudela egiaztatzeko. Irakasle jagoleak eta beste kidegoetako langileak, garbitasun eta sukaldekoak, larrialdietako buruaren aginduetara jarriko dira, eta simulazioan lagundu eskatutako eran. Simulazioa ondo prestatzeko, honako gauza hauek zehaztu beharko dira.
alarma seinalea, txirrina, kanpaia edo ahotsez, ikastetxeak duen ekipamenduaren arabera, ebakuazio simulazio jardueraren hasiera izango da. Solairu bakoitzeko ebakuazioa taldeka egingo da. Lehendabizi eskaileretatik hurbilen dauden taldeak irtengo direlarik, era ordenatuan eta taldeak nahastu gabe. Eraikuntzaren irteera arruntak baino ez dira erabiliko. Leihoak, terrazetarako ateak, barne patioak eta abar ez dira irteeratzat hartuko. Larrialdietarako eskailerak daudenean, erabiliak izango dira euren erabilgarritasuna eta funtzionamendua egiaztatzeko. Pertsonen ebakuaziorako igogailuak eta karga jasogailuak ez dira erabiliko eta leihoak zeinateak ez dira irekiko, sutea balego, aire korronteak eta garren zabalkuntza erraztuko luketelako. Eraikuntza hustu ondoren ikastetxean dauden guztiak aurretik zehaztutako kanpoko elkargunetaran abiatuko dira. Beti, irakasle arduradunaren kontrolpean, zeinek bere taldeko ikasle guztiak daudela egiaztatuko duen. Prestakuntza bileretan hartutako erabakiak, ikastetxe bakoitzaren larrialdi planean bildutakoak, eta Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza, unibertsitate eta ikerketa sailaren lan arriskuen prebentziorako zerbitzuak emandako jarraibideak kontuan izanik, zehaztutako egunean ebakuazio simulazioa burutuko dugu. Ebakuazio jarduera bukatu eta gero, esku hartzetarako buruak, segurtasun laguntzaileak, ikastetxe guztia aztertuko du, gertatu ahal izan diren irregulartasunak edo eta kalteak antzemateko. Simulazioa bukatu ondoren, gomendagarria litzateke alduten langile guztiek bilera bat egitea, jarduera ebaluatu eta komentatzeko. Ikastetxeko zuzendariak simulazioaren ebaluazio txostena idatziko du. Langile guztien erabateko koordinazioa funtsezkoa da, bai simulazioaren planifikazioan zein gauzatzean. Hezkuntza sailetik eta lan arriskuen prebentziorako zerbitzutik, aldez aurretik eskerrak ematen dizkizuegu, zuen lankidetza eraginkorragatik.